interbentzioa gokatzen da prozesu eratzaile eta eraldatzailerako sujetuaren eraikuntza, hori da izenburua eta nire interbentzioaren kokapena bada Euskal Herriko Eskubide Sozialaren kartak orainia lau urte abiatutako prozesu sozialaren zertzela da nagusiak edo eta nondik norakoak kokatzea. Zergatik interbentzioa horretan datza, bueno ba, uste dudalako prozesu horren ezaugarriak elkarlotuta daudela izenburu horren esanaiarekin. Eta ezaugarri horiek bi hauetan laburtuko nituzke, ezaugarri edo konklusiotzat hartu daitezken hauek. Lehenik eta behin prozesu horretan badago eraikia izan da subjektu politiko bat, subjektu hori sindikatuz eta eragile sozial desberdinez osatuta dago, eta nire ustez subjektu horrek aukerak dauzka gehiengo soziosindikal bat eratzeko eta gehiengo soziosindikal horren bitartez ofentsiba soziosindikal potente bat eratzeko, bueno, pues, azken finean egungo marko juridiko politikoa baldintzatu dezakeen ofentsiba eta kontrapotere bat izanik. Eta bigarrenik korpus bat badaukagu, korpus hori karta da, Euskal Herriko Eskubide Sozialen karta, non printzipio batzuk eta non eskubide batzuk zerrendatuak diren instituzioek berma dezaten eta horretz egiten ari gara finean gure eredu sozioekonomiko alternatiboak alegia pertsonak eta zaintza erdugunean kokatuko duen eredu sozioekonomiko horrek bueno, pues, estatus juridiko politiko berri baten oinarria izan daitekeen, ez? Alegia, hor aipatzen diren eskubideak nire ustez estatus Euskal Herriko estatus juridiko politiko berri baten oinarria izan behar dute ardatz ekonomiko eta sozialei dagokionean.